Erreboluzioaren eta beste krimen askoren erredunak izan direlako maisuak esan zigun maisu berriak eta maistrak. Gure lehengo maistra zergaitik kendu zuten galdetu genionean, hala erantzun genuen eta otsekara sentitu genuen horma seinalatu zuzenean. Antxe, eskolaren bestaldeko horman zeudelako presoak eta gure maistra Irene ere han barruan zegoela ulertu genuelako. Beste preso askorekin batera ikusezinak, entzunezinak horma saihestin haren bestaldean, antxe bertan baina munduaren bestaldean baleude bezain urrunak. Maisu eta maistra askok pedagogia sovietikoaren eta lengoia separatistarekin lan egin zutela esan zuen maisu berriak. Euskal Herri independentean diktadura boltxepikea ezartzeko asmoarekin irakasten zutela eta ume gaixoak ukabila altxatuz eta auzokoa gorrotatuz ateratzen zirela eskolatik. Eta gero, Espainiaren historiako gertaera glorioso bat kontatu zigun. Esate baterako, mutil espainol batek Frantziaren kontra egindako gerra heroikoa Kataluniako atxarteetan. Atabal batekin. Atabal eta makilatxo batekin bakar. Ahozabalik geratzen ginen entzuten gure aurkietan uzkurturik beldurrez eta negarrez. Sakondutako begi tristeekin, gaixoen moduko larru zuriekin, geure baitara bildurik 100 urte baino, antzinago hildako mutikoari bezala jaingoikoak zoriona emaziela zeruan erlijioaren eta Espainiaren aldeko hildako umei. Matematika gogaikarioa zen eta aritmetikaren sasoian marrazkiak egiten nituen. Eta hiri urrunen zerrendak Mosku, Oslo, Helsinki, Lisboa, etxeko Philips irratian entzuten nituelako munduko hiriburu guztien izena. Eta marrazkiak izter gainean pupirrentzat hartuz egiten nituenak bizitzaren eta beste gauza guztiaren karikatura izan zitezen. Eskolatik irten eta sarritan suskripziones patriotikaz deitzen zirenak egin behar genituen donazioak bildu eta inventarioak eginez. Juan Maria Nakabe oilo bat, Irene Irubi iru mebrillo, Lino Etxaburu lau konejo, Gregorio erroteta lau zaku patata anisia Etxenagusia, Urdaiazpiko bat lau botila ardao, zerrikume bat bizirik aurrekoaren neskameak libra bat gurin. Artean arrautza dozena batek 3.